telefonoi buruz hitz egin behar dugu, zer iruditzen. Bartzelonan izan da, aste honetan munduan egiten den poltsikoko telefonoen azokarik importanteena, garrantzitsuena, eta hor ikusi ditugu, nahi ala ez, guk urrengo urteotan, Patrikan, poltsikoan, izango ditugun trepeta berriak, telefono berriak, zer dakepanik, anteajoak ere ikusi ditugu, baita eskumuturreko ordulariak ere, eta fablet ospetsuak ere, ez telefonoak eta ez tabletak, fabletak. Euskalteleko salmenta saileko komertziala da, Leire Aginako, arratsaldeon Leire. Arratsaldeon, Jaime. Ze moduz, eskerrik asko, Eskerrik asko, zuei. Beste zertan hasi aurretik zure telefonoa ikusi aldezakegu? Ez. Ah, ez? Zali duzu ekarri? Ez. Nolako telefonoa daukazu? Euskalteleko izango da, zalantzarik gabe, baina telefono normal bat. Bai, normal bat. Smartphone bat, baina txikitsua. Ainuaren iPhone hori ja modaz pasata dago, ez? Ah, ez da iPhonea, ez? Jo, orantxe okarritxa data. Ah, bai. Orantxe berri daukazu, Katxalinek bai, iPhonea dauka. Bai, iPhone berria. Eta gure ingenieriak zer dauka? Nexusa. Eta Felipe Juaristik ez du beharrik, ez? Telefono beharrik ez du. Ja. Ez baduzu behar, ez duzu hartu behar. Zer keman dizu atentzioa Bartzelonan? Bueno, aurten hainbeste gauza ematen du egongo direla internetera konektatuta, ez? Eskumuturrekoak, erlojuak, zuk esan duzun bezala, Google Glassak ere bai, baina batez ere eskumuturreko telefonoen, erlojuen moduko dispositiboak. Hor izan da, behar badak egin atentzioa eman dizuna, erlojuak izango ditugu, eta hor izango dugu telefonoa eta sarea, ez? Ze Bartzelonan ikusi dugun, edo ikusi duzuen gauzetako bat, zera da, erabat konektatuta bizi behar dugula. Bai, hainbeste gauza egongo dira internetera konektatuta, bai. Adibidez, kotxeak asko daude aurten, mugikorren kongresu bat izan beharrean konzesionario bat dirudi horrek, hainbeste kotxeekin, aplikazioak kotxeentzako, kotxeen ingururako, aseguru etxeenak, edo kotxe elektrikoak kargatzekoak, eta bar. Beraz, 24 orduak konektauta pasako ditugu, era batera edo bestera. Nahi badugu, bai. Nahi badugu, bai. Joerak esaten ari gara, ze beti gertatzen da, Patrikako telefonoa sortu zirenean ere, jende asko esan zuena, ez nik ez dut hori hartuko, nik ez dut hori behar, baina gaur, deno daukagu, Patrikan, erabateko ezpada bestekoa, ez? 24 orduak pasako ditugu, konektatuta, adibidez, egia alda, hortzak, garbitzerakoan ere, behar bada, hortzak ondo garbitzen ari garen ala ez, begiratuko duen aplikazio bat, app horietako bat izango dugula. Bai. Konektibitate handia egongo da, gauza asko, sareak prestatu behar dira gauzak ondo konektatzeko, eta dispositibo guztiak nahiko, jendeak dispositiboa daukan enpresak nahiko du internetera konektatzea egotea modan egoteko, ez, bogan egoteko. Orduan, hortzesku bilatera dute, esaten dizuna ondo garbitzen zaren edo ez, eta medikuari eramateko hileroko garbiketa prozesua zelan egiten duzun, eta aberse esaten dizun. Beraz, lehen da biziko izan burua izango litzateke, 24 orduak konektauta pasako ditugula, nahi bat lima dugu behintzat. Bigarrena, eskumuturreko ordulari horiek, Katxali Miner, ze sortzen dizu, ze sensazio, zu oso zalea zara, traste berri hauen oso zalea? Begia esan, bai. Bai, eta zuk ere 24 orduz egon beruzu konektauta? Nago nik uste dagoeneko, ez? Azkenean olako zera ditugunok, ezinbestean 2 minututik behin hola gabiltza, ez? Eta gero txen, tableta eta ordenagailu bat. Egia ez, dakit beti ikusten olako estremoak iruditzen zaizkigula, ez? Baina nik ez dut uste hainbeste denbora pasako da nik muturreko horiek izango ditugun arte, ez Google Glassak, eta orduan, bueno, tentuz beti, ez? Baina gustatzen zait, ikustea nora dijoan goza. Balerdi, zer dio bere horrek? Ezkit, erakargarria dira, baina hauek badaukate beti trampa bat, ez? Hauek ere trampa aldaukate? Bai, komisa bezala, bai. Doainik den guzti horrek gero berez ez da doainik. Hor eskaintzen zerbizu guztien truke, beraiek lortzen dute informazio bat gero modu batero bestera saltzeko eta hortik egiten dugu. Orduan, saltzen ari gara konturatu gabe askotan gure bizitzaren zati handi bat hor, ez? Zaren, eta horrekin kontu handiak errela, uste dut. Pribatu esanaren kontua. Ni oso kritikoa naiz, sare sozialekin, internetekin eta gure informazioan erabilerakin beste baldeti dago teknologia, noski badakigula horretzean. Oso kritikoa zergatik? Bueno, badakigula. 24 orduz entxufauta zaude, baina kritikoa zara edo ze... Bai, kontrasenetan bizitzen ikasi hartatzen da. Baina, bueno, zuk esatezunean, gure eskura balin badago teknologia horako puntakoa, zer teknologia ez dagoen gorren atzean eta zer helburu, ez?
Eta hori pentsatzen aste batzutan, otzikara eman dezake. Aha. Baina, Hombre, importantea da ze zerbitzu eta ze gauza honak atera daitezkeen konektatuta dauden gauza guztietatik, ez? Momentu honetan, gu jakin ezarren, hainbeste gauza daude konektatuta, ja. Orduan, ze zerbitzu, adibidez, energia aurrezteko, edo uraren gastua kontrolatzeko, edo bar, erabili ditzakegu ja. Hor daude, ez? Eta orduan, konektibitate guzti horren gainean jarri daiteke zerbitzu pilo bat. Eta enpresek eduki ditzazkete hainbeste aukera negozioak egiteko. Aha, eta oso mantzoak eta oso dordoka garenok, orain itxi gara tablet honetara edo telefono horretara, baina orain ja horrek ez du balio, ez? Orain oso aurrera begira daudenak, fableta daukate, ze arraio da fableta? Bueno, fableta da gauza bat telefonoaren eta tabletaren bitartekoa dena. Esan nahi dut, telefono bat da, baina pantaila handiagoa dauka eta erabili daiteke tablet bat bezala. Ez da hain erosoa, baina segun eta zertarako erabiltzen duzun mugikorra eta zertarako erabiltzen duzun tableta, erabili dezakezu tablet bat bi gauza eraman beharrean. Ja, eta zer izango gara? Nokiarrak izango gara, edota iPhone zaleak ja joera pasata daukate, eta orain txinatarrak izan behar dugu, Huawei eta ZTE eta hauekin, edo orain oso bola jartzen ari diren, nola da, Errusiarrena, Jota bi. Ja. Bai. Gauza honena da, inbeste aukera daudenez, guztiok izango, aukera eukiko dugu nahi dugunena izatea. Telefonoak eukiko dabe bere smartphone bezala, ia gehienak izango dira smartphoneak, eta aplikazioak odeian egongo dira, odei seguruetan, odeia guk interneteri deitzen diogu, guztiok ulertzeko. Eta bakoitzak eukiko du bere telefonoa, nahi duena eukiko du, eta erabiliko du bere bizitza pribatuarentzat eta bere lanerantzat. Eta hori da importanteena. Tendentzia hori da, bakoitzak aukeratuko duela, berak nahi duena. Ja, eta telefono merkeak izango ditugu? Izango dira, bai. Izango dira, badago tendentzia bat, telefonoak fableterantzakoak, oso politak, oso pantalla onak, kamera onak, ez dakiz zer, eta egongo dira bai beste batzuk txikiagoak, smartphoneen aplikazioak eukiditzazketenak, baina beste behar izan batzuetai adaptatuko direnak. Orduan bakoitzak aukeratzen du, segun eta ze behar izan, berak behar duena. Hori da, honena, egongo dela aukera denetarako. Beste zaurra jakin nahi duzen, Felipe Juaristi, ez zaitute oso emozionauta ikusten telefonoen mundu honekin? Ez delako entenditzen. Ja, aha. Ez jakintasuna da. Aznarez? Beti atzean zabilela, ez? Ez duzu aparatu bat eta hilabete gutxi barru, ja zahartuta gelditzen zaizu. Eta ez hori bakarrik, Aznarez. Eta da Aznarez. beti dirua sartu, ez. Eta zuk erosi duzuna hori asko ordaindu duzu, eta handik gutxira sortu da beste zerbait, asko zere modu behan, eta esaten duzu, orain ere egin duenik tontoarena. Bai, baina telebistak antzea, ez? Plasmadunak eta lehen bez zenbatetan saltzen ziren, eta orain asko merkatu dira, ez? Teknologia. Nahi kuriosia sartu zaiz, esan dezuna, kotxeena, Bai. zer da horrera kutsiena, kotxeentzako aplikazioak edo... Bueno, kotxeen inguruan orain dago direktiba bat Europatik kotxe guztiak eramango dutela SIM bat emergentzia zerbitzutarako. Orduan, operadoreek eta kotxeak egiten dituztenek konturatu da hor aukera bat daukatela beste gauzak egiteko kotxearekin, ez? Adibidez, orain ja martxan dagoen gauza bat da Pay as you drive, aseguruak, zuke ordaintzen duzuna, gidatzen duzunean. Eta ez duzunean gidatzen, kotxea aparkatuta dagoenean ez duzu ordaintzen. Eta hori da martxan dago, eta horrelako zerbitzuak eman daitezke. Kotxearen barruan, wifi sare bat eukitzeko, PlayStationarekin jolasteko, eta bar. Gauzak aurkezten dira feriatan badakizu. Oso politak eta bar, ikusiko da. Ja, baina aseguruen hori ez dago ezki, ez? Alegia, autoa hartzen duzuneko ordaintzea asegurua. Beraz, sarean biziko gara, 24 orduz, bizi ez pagara behintzat. Igual ja bizi gara. Ja, eta fabletak, hori izango da joera, eta hori bai, eskumuturreko erloju ordularia ikusiko ditugu, eta izketan edo belarrean jarrita, ez dakit nola izango dena. Ez dakit, holan esaten dut. Lehenaginako, Euskalteleko salmenta saileko komertziala. Bene-benetan, eskarrik asko gaur gurekin izateagatik.